Vale, hemen behan sonido idatziko dugu eta sartuko gara hemen, configuración del sonido. Orain jango gara entrada hemen atal honetan eta solucionar problemas. Orain agertuko zaizkit ze mikrosarrerak ditudan nire ordenagailuan. Eta ikusiko dugu zein dagoen funtzionamenduan. Hemen nahi informazio, baina hemen bai. Eta gainera esaten di konektore hau dagoela eskerraldean. Eta justo da nik erabiltzen ari naizena. Imaginatu hemen daukazula, egin behar duzuna da aldatu. Vale? Eta ematen diozu siguiente. Vale, kasu honetan ez dagoen ez arazorik, ez da jarriko ezer, baina konponduta badago agertuko zaizu korregido. Eta horrekin listo. Probatu.